Badakizu zer den eguzki eklipse bat? Utzi dazu kontatzen. Fenomeno astronomiko hau hilberri fasean gertatzen da. Ilargia lurraren eta eguzkiaren artean jartzen den momentuan. Ikuskizun ikaragarria da. Eguzkia, ilargia eta lurra ondo lerrokatuta geratzen direnean, ilargiaren itzala lurraren gainean proiektatzen da. Eta hor, eguzki eklipsea ikus dezakezu. Zorionez, martxoan 29an, goizeko 11:00 aurrera, itzal horren zati bat gure gainera eroriko da. Beraz, eguzki eklipse bat ikusi ahal izango duzu. Eguzkiaren diskoaren 22% eskutatzen dala ikusiko duzu. Beraz, animatzen bazea, etorri arantza dira. Hurrengo bideoan, eguzki eklipse bat modu seguru batean behatzen erakutsiko dizut. Ez galdu!